Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi, egun guztia semaforoari begira badaramazu, zure udalerria laranja, gorri eta berdean dagoen jakiteko nahikoa da. Jasta, stop, geldik. Atxedena behar duzu. Aztu momentu batez hori guztia, eta zatoz gurekin bigarren kafearen goxotasunera. Zin egiten dugu, alden neurrian bintzat, ez ditugula koronavirusa, txertoa, Moderna edo Pfizeritzak aipatuko. Bueno, eta Filomena elurretak hitzak ere hobez aipatzea. Aizue, eske saiatzen nahi naiz benetan, bateri gabe gelditzen nahi naiz nire ordenadorean. Eta badakit zerbait oso txukuna jarri duzula azpian, Inigo, baina ezakit zein dagon libre. Bueno, ozein gauza dela. Filomena ez aipatu. Ba, ez badugu ez koronavirus eta ez Filomena aipatuko goazen efemeridekin. Bale. Gaurko gonez irratiak Eiffel dorrea salbatu zuen. Ai, irratia, zenbatetan salbatu gaituen guen. Horrela da. Ba, 1889an eraiki zen Eiffel dorrea, erakusketa unibertsialerako, baina 20 urteko kontzesioa amaitzean eraitsi egin behar zuten. Berehala ohartu zen Gustave Eiffel dorreari erabilera zientifiko bat bilatu behar ziola, bestela bota egingo zutela. Bai, aurrerapen sinbolo gisa eta azoka ekitaldi gisa, ondo funtzio polita da, baino beste zerbait behar zuen. Garai hartan, Hertz, Marconi, Tesla edo Popov zientzialariak seinaleak transmititzeko teknika berri bat sortzen ari ziren. Haririk gabeko telegrafia. 1888ko azaroaren bostean Eiffel dorretik Panteoira, 4 kilometrotara Morse bidezko konexioa ezartzea lortu zuten. Interesa pizten joan zen zientzalari eta militarren artean eta gaurko egunez, 1908an distantzia handiko irrati mezua bidali zen lehen aldiz. Eiffel dorretik handik 6.000 kilometrotara. Dorrearen interes estrategikoa berretsi egin zen eta horri esker Gustave Eiffelek 70 urteko kontzesioa lortu zuen. Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Montmartre en ce temps-là accrochait ses lilas jusque sous nos fenêtres et si l'humble garni qui nous servait de nid ne payait pas de mine. Eskerrak Eiffel dorreak hor jarraitzen duen. Eraiki zenetik zenbat liburu, abesti, telesail edo filmetan ikusi ote dugu Bornizko dama. James Bond sagako A View to Kill pelikulan edo Ratatouille animaziozko filmean adibidez. Edo Agatha Christie's Poirot, telesailean. La bohème, nous ne mangions. Gaurko egunez hiltzen Agatha Christie idazle Britaniarra. 76 misterio eta hilketa eleberri idatzi zituen, horregatik hilketen erregina deitzen diote. Hercule Poirot eta Miss Marple pertsonaiak sortu zituen biak detektibeak. Literaturaren izen asko dauzkagu gaurko efemeridetan. Gaurko egunez jaio zen Antonio Maria Labayen, euskal idazle eta politikaria. Euskarazko lehen antzerkilaria izan zela esan ohi da. Espainiako bigarren errepublikaren garaian Tolosako alkate izan zen. Tolosa hiriburu izan zenean? Ez, baina posten naudatu hori zaizula jakiteak. Bai, bueno. Ui, nola hoden? Zer horrek idatzi didaztu eta, esateko? Eta idazleekin jarraituz gaurko egunez jaio zen Haruki Murakami idazle japoniarra surrealismoa laintzen du bere lanetan eta bakardadea eta alienazioa bezalako gaiak ditu ardatz. Sari mordoa irabazi ditu. Urtero Nobel sarien kinieletan agertzen da bere izena, baina momentuz ez du sari hori lortu. Nomelik gabe ere asko gustatzen zait Murakami. Egunerokotasunaren erregea da. Berak esaten duen bezala, mundua gainbehera doanean gauza txikietan arreta jartzea da ez erotzeko modu bakarra.
That's where I fell in love when the stars above came out to play. And now as I wonder, my thoughts ever stray south of the border, down Mexico way. Ekaitz Sirben Tauzmendik euskaratu zuen Murakamiren Samsain Love ipuña 2019an. Ara ipuña, goiuri posteko hitz magikoa. Noski horregatik zatitxo bat irakurriko dugu. Wow. Berarekin bakarka egon eta lasaitasunez hitz egin nahi zuen. Berarekin gutxika munduaren misterioak argitu nahi zituen. Angelu desberdinetatik bularretakoa egokitzeko dimentsio guztietan nola bihurritzen zen ikusi nahi zuen. Eta posible bazen, bere gorputza han hemen ukitu nahi zuen. Eta mundu guztiko eskaierak, bata bestearen atzetik, igotzera eta jaistera probatu. Musika garrantzi handia du Murakamiren liburuetan, ez da harritzekoa jazz klub bateko zuzendari izan baitzen. Bai, jasa aipatuta Alice Coltrane ere aipatuko dugu. Gaurko egunen zendu baitzen konpositorea, piano jolea, organo jolea, arpa jolea, eta estatu batuetako, Amerikako estatu batuetako jazz abeslari izan zen. Eta jazz taldeetako kide gisa, arpa erabilizuten duten pertsona bakarretakoa izan zen. Musikan ere badauzkago hainbat efemeride. Led Zeppelinen lehen LPa gaurko egunez argitaratu zen. Mississippi Fred McDowell blues abeslaria eta Tex Ritter country abeslari estatu batuarrak gaurko egunez jaio ziren biak. Baina horiek 1900 eta 1905 dira. Tokitara joan zena. Ez dakazu efemeride, ez daki moderno goiko. Ai, txika, bale. Lasai, nire xar maiteak. Nik gerturatuko zaituztet gaztetxera. Baina, zahar maiteak zuia 27 urte eta 3 egun dauzkazula, Hori da. Igandean egin zituen. Baina gazteena naiz. Orduan, Bai. musikari gazteak aipatuko esperientzia ditut. gutxiena duen ere. Guzti hemen zin moskiatzen zutin, ez? Bai. Hombre, zarrena. Oie egia, nik zura dina banu igual ere moskiatuko nintzak. Eski, hemen dik gutxe izango dezu, azta osto. Azta osto, ze politi azta osto. Gaurko egunez jaio zen Zayn Malik abeslari eta konpositore britainiarra 1983an. 28 urtetxo egiten ditu gaur. Eta bapatean goiuri bihurtu da, olatuaren gaineko aparra. Diba moment. Beno, presaltzaudete gaurko saiorako gaztetxo bat dator gurera, Juan Ignacio Artxuaga. Eta... Zeste maletxa. 1904 gertu ikusi ez baduzu, Iruña beleiari buruz hitz egingo digu, eta horrek beti sortzen du, ez dakitolako aserre giroa gure gizartean, hau gai potolo da. Ez da baidatxoa. Hori baino gehiago esango nuke nik, baina tira, ondo. Ilunak argituko dugu, ditugu. Eta Suakaiko Mai Arana eta Igor Arostegi datoz. Suakai Luces musika akzion emanaldia aurkeztuko digute. Eta dantz festivaleko Jokin Teileri ere elkarrizketatuko dugu. Beno, programa bete-beterik dugu eta pres gara, arratsaleko 6ak eta 4ak eta 9 ditugu, urtarriak 12 ditu gaur, eta aste artea da. Ongitorri bigarren kafera. Zuekin Maitena Salinas Beiztegi saioko gaztena. Ai! Euskal Herria arratsaldeon.
Gazte iritsi zen bigarren kafera, baino ari da zahartzen, 27 urteak estreinatu berri Goiuri Ezeiza Arandia. Barkatu, izartzen ari naiz. Eta hor non bait erdian, oreka emana, zizketan ari Inigo Asensi Lurbide nauzuek, gaur egun 28. du bigarren kafeak, esan da bezala aste artea da, arratsaleko 4 eta 10 minutu, pero ez gara, zuekin gozatzeko. Gustoko dituzu zaldiak? Ikaragarri. Bai, asko. Bereziki. Jo, Petxiren zaldi emozionala kantu hau eta horrentzako egineko bideoklipa, goza zoragarria dira. Gozatu. Hipodromo isila, kalea bera bada, zaldunik gabeko brida hau, norena da, zeri egin aurre. Zuzenean eta analogikoan zintan grabatutako kantua eta kantu ederra, Petxiren ahotsare ederra da. Gaur egin dugu beste saiakera bat gure akustikoetan izateko. Hirugarrenean lortzen dute dugu. Berriro sekretutza kontatzen. Sekretu bordaio txarra naiz. Beno, maite duten tartean murgildu barko dugu, ezta? Zein hasiko da? Ni hasiko naiz? Zu Vale. hasi. Vale, maitena. Nik maite dut lignina. Lignina? Bai. Aiba, ze polita. Lignina. Oakaso. Zakizu zer dan? Ez dakigu, zer nan? Bota. Lignina da polimero bat, liburuetan dagoena, eta erdoiltzen danean, kolore horixka ematen diona liburuari, eta usain berezi hori, baita, Wow. ligninak sortzen du. Eta nik maite dut liburu zar bat hartu, eta horrelako usaina atzematen dudanean, hoi da, ligninai esker, orduan lignina maite dut. Eta lignina eta vanilla landarea lehengusinak dira. Igual horregatik gustatzen zaigu liburu zarren usaia. Esaten da, zenbait, erostea jutentzeanen, zenbait dendetan eta propio jartzen dutela, vainilla, esaten dute horrek, estimula hau egiten gaitu dela, eta gehiago erosteran ematen gaitu dela. Nahi gehiago gustatzen zait lignina. Bai, eta erromantizismo pixka kendu diozu, Bueno, Jesus, Bai. baina horire, neuriozientziak die, Dena Neurozientziak. Adinak hori dauke. Asko ikasi detela ona iristeako. Babida Maitena, ni ez, Goiuri ere ez, baina zu jaioa zinen liburu hau argitaratu zuenean Julio Llamazaresek, 1982an Memoria de la Nieve. Eta uste dut azken astetan elurraren inguruan ikusi eta entzun dudan guztitik gehien gustatu zaidana izan dela bere liburuko alerta ospina. zatitxo hau. Ez, gozo askoa. Izan arren, Eta ez dut euskeratuta aurkitu, beraz, neronek euskeratu dut, zuen baimenarekin. Hola xerio. zigorrari, Elurra nire bihotzean da, balnearioetako logeletan isiltasuna den bezala, lodi eta sakon sontxigaitz. Elurra nire bihotzean da, jaio ginen geletako eriotz untzaren moduan. Eta denborak ies egiten dit, larrarteko karraska gozua bailitzen. Elurra ari du geldiezin, nire oroimenaren basamortuan. Egunak argitzen duenean, betirako izango da negua. haien esku artean,
Julio Llamazares jaunaren Memoria de la Nieve liburutik, honek ere badu urruneko liburuen edo aspaldiko liburuen usain. Zeu elikatu. Eta zure maite duta, neurozientzialari zaren horrek? Bai, ni naiz hori. Begira, beti gustatzen zait improvisatzea. Eta orantxe bilatu da zerbait, gauzak, sorpresen harrapatzen ditudanean, zerbait berezia sortzen zaitela. Eski nola gustatzen zaion horre eriotzaren mugan, arriskuaren azken xaflan zintzilika. Bizitzaren mugan da hori, bizitzaren mugan. A ber, Maitena, hemen zarrena zarela, baina bizitzaren mugan ez zaude, neska, oraindik geratzen zaizula, beste. Hasi besterik naiz egin eta, niri gustatzen zait rame. Zer da hori? Ramena? Inigo ipia bat? Rame. Bai, ni ramena pillo. Zer den, ideiarik, akaso? Bueno, bada zerbait ederra denean eta kaotikoa era berean. Ai, hain ondo ulertuta sentitzen naiz. Baina ze hizkuntzatan dago? Ez dakigu. Bai, eske, egazat esango izuet, hau da justizia poetikoa. Maitenak neurozientziarekin suntxitu du zure romantizismoa, eta zuk galdera horrekin maitenaren maite dut, Esate izu esan dut, improvisatu egin behar dut. Balitik dator. Bali. Apunto honintzen balira bizitzera joateko, baino inbeste egun batean kontatuko dizuet. Ui! Egun baten inbardeu, atal bat, Maitenak beste egun batean kontatuko dizkigun historiekin. A ber, eske urtekin jakingo dezuen misteriotsuak izaten, eta hori da misteriotsu. Bueno, nik hemen dauzkat apuntatuta, Bruce Springsteen ezagutu zunekoa, balira juntzanekoa, edo etzanen jo, eta hitze pasada, no? Zer dan urteak okitza, hainbeste esperientzi jasotzi juzu eta gordetzen juzu. Eta bai. Bai, aita barandiaren eskondu zanean, ibilizela argazkiak ateratzen, ez horrez. Emozionalak gara. Baina zaldi emozionalak gara, astapotro xamarrak zaldi... Baina, bastante. Zaldien edertasunetik zerbait baduten nire lankideek, nik ezen beste, ze esango dugu, baina astapotro xamarrak ere bagara, hori ere badugu gurekin. Eta emozionalak gara oso, edo zerren gainetik. Zirikatzaileak. Ze berra kantu hau Petxi, gorazu. Baina noski maite duten tarte hau borobiltzeko gure lehen gonbidatu ere agurtu egin beharko dugu, eta agur hortan, ez dakit, esplikatu beharko diogu askar dagoeneko konturatuko zen, zerren inguruan ari garen, ez, Maitena, maite dutetaz ari garen honetan. Bai, komentatu diogu zer den, eta ez du demora askorik izan pentsatzeko, baino ziur aski gu bota ditugunak, baino zentzu gehiago okiko duela, edo akaso edertasun gehiago. Beraz, oraindik ezin duzu ikusi, ze kamera prestatzen ari gara, baina esan dugun bezala gurekin Jokin Telleria dago. Eta berak botako digu, bere maite duta. Bitartean nahi badezu Jokin, has zaitez zure maite dutarekin. Ni maite dut serendipia, bakizute zer dan. Bai. Hori, nahi gabe zerbait deskubritzen dezunean, edo zer gauza egiten ari zarela, hau deskubritu eta kriston haiazgoa edo denean, ez? Nire bai improvisatzea gustatzen zait, eta horrekin elementu interesgarria da. Improvisatzeko ere bai. Ederra oso gaina, atzean dagoen guzti hori. Bueno, eta ekingo diogu, ja Jokini kaixo esan diogu, eta Jokin Telleria, dantz jaialdiaren, festivalaren ideologoa da. 2017an erditu zuen dantz, musika garaikide eta elektronikoaren plataforma da, eta dantz festivalaren bitxartez jaio zela esan dezakegu. Bertan mundu osoko DJ eta musikarien 50 emanaldi batu zituen Donostiako Egia auzoan, asteburu oso batez, hori 2017an esan bezala, eta hor hasi zen, baina azken urteotan ernaldu eginda eta oparotasunaren sustraiak ere inditu, orain kontatuko digu eta. Avantgard filosofia dago atzean, hau da, esperimentalak edo berritzaileak diren pertsonen lanak aipagarri direlako, batez ere arteri, kulturari eta politikari dagokionez. Estetikoki ere konplexutasun berezia duten lanak izaten dira, gauzak eta realitatea maila boteretsuago eta arriskutsuago baterantz bultzatzen dituztenak.
Hoiek baitira munduko aldaketak bultzatzen dituzten artistak, pertsonak, ezta? Jokin, bueno, kaixo arratsaldeon. Kaixo, Ja formalki. Eskerrik asko. Plazerra zumen eukitzea. Etortzeagatik, bai. Eta, aizu, zure astapenei begira, dantz sortzekorako eskarmentu nahiko zenuela esan genezake, ekspresionka edo kultura alternatiboaren parte izan baitzinen. Bai. Nolakoak izan ziren lehenbiziko pauso horiek eta, bueno, industria kultural eta elektronikoan, ez da? Eta... Bai, niri berez musika elektronikoa txikitatik antzuten nun ja. Eta, bueno, musika ni bateri jolea naiz, gero DJ-a ere bai pizka batzutan pintzatu egiten dut. Eta oso gazte hasi nintzen kulturkudeaketan. Ni praktikan nengola marketing ikasi nun, 18 urtekin ez nekin ez da zer ikasi nahi nun momentu horretan, baina bai hasi nintzen ikasten, baina segituan ja nila talde baten ibiltzen nintzen, rock, metal talde baten, eta segituan, hasi nintzen murgiltzen mundu horretan, eta segitun jakin nuen nire, asko gustatzen zitzaidala kultur mundua, ez? Orduan kultur kudeatzaile moduan, ja 20 urte nabil, ez? Ez da gutxi, ez? Bai. Eta gaina nahiko, ekintzaile moduan ikusten den nire burua, eta bai, ibili nintzen lehenengo espresionka plataformarekin, izan zala pizkat oinarrizko kultura sustatzeko plataforma bat, kontzertu, emanaldi pilo bat genitun rollo underground, tabernetan, plazetan, kaleetan, eta bar. Eta, horrekin denbora asko ibili nintzen, oraindikan espresionka existitzen da, baina pizka bat dago residual bezala, ez? Eta gero, ikusi nun kultura mailan komunitatea indar asko zeukala edo garrantzi asko zeukala behintzat niretzako, ez? Eta hor, kultura alternatiboa plataforma jarri genuen martxan, hori proiektu kolektiboa zan, oinarrizko kultura ikusarazteko, foro bat egoteko, eta bar, ez? Kolektiboak, aktoreak, musikariak, eta bar. Orduan egin genituen 25 topaketa ireki, pixka bat, hori, oinarrizko kultura sendotzeko, eta kriston asko ikasi nun prozesu horretan, ez? Zeren ez zan bakarri gauzak antolatzea, baizik eta komunitate bat kudeatzeko, eta horren parte izateko, horrela jendea eta artistak asko ezagutu nitun, ez? Eta horren ondoren, nire benetako pasioarekin zeukan zerbait martxan jarri nun, eta dantz izan zen. Eta horretan ari gara, bai. Eta zer piztu zizun dantz sortzearen txingarra? Ze adibidez rock eta indie alternatiboko jaialdiak edo beti ezagutu izan ditugu, ez da? Elektronikorik hemendik gertu ez genuen, esan nahi deba Bartzelonako Sonar edo berako Ertz edo Gasteizko, ez? Mugakoraz aparte. Zer izan zen, esan zenuen, bida, jazta. Hemen eduki izango dugu. Txispa nagusia izan zen utxune kulturala. Euskal Herrian. Nahiko utxune kulturala zeon, zeren sortzaile pilo bat daude, naiz eta askotan ez ikusi. Musika garaikide eta elektronikoa gu ikusten dugu oso zentzu zabalean. Hau da, ez da bakarrik musika dantzagarria, da musika experimentala, musika, dago techno, house, funk, gero musika organikoarekin ere bai, erlazio asko daukardun. Daude sortzaile pilo bat, eta, Donostia Kulturak ateazun deialdi bat jaialdiena, 2016 urtean. Eta hor, proiektu neko sendo bat uste aurkeztu genula, eta kriston laguntza jaso genuen, ez? Orduan, geraukan tabakalera bat Donostin, 2016 urtea Donostian nahiko gainero izan zen kultura instituzionalarekin, eta horren ondoren, justu 2017 urtean, iria pizka bat lasaitu egitezan, eta uste genuen, momentu interesgarria zala, horrelako proiektu bat azaleratzeko, ez? Orduan, egin genuen proiektu bat, dantzi zenekoa, eta, laguntza uki genuen instituzioi begira, eta gu bagenekien, bintzat, oinarria bagenekela, zirala bertako artistak. Orduan, gero espazioak ere bai, eta bakalera kriston lekua da horrelako zerbait garaikide egiteko, eta oso gogorra izan zen, edo zein ekimen bezala, hasieran, ez? Eta bai, jaialdia hortxe hasi izan. Eta, aldetik pertsonalki nire gustatzen zaidan musika hori da. Musika garaikide eta elektronikoa. Eta badu errebindikatzaile ez, kutsu bat elektronikoak? Beti, bai. Eta zer du, nola salduko zenuken? Agian badau jendea gertutik ezagutzen duena eta beste entzulea ez kaso. Azken finean musika elektronikoa oso ondo garatu da
leku pixka bat beharra zuten espazioetan, ez? Adibidez, oain emakumeen emakume dazkaten arazoak aurre egiteko, nik ikusten dut musika elektronikoa dela la punta de lanza musikaren pixka bat abanguardian ez dakarrik estilori dagokionez, baizik eta baita ere mezuari dagokionez, ez? Daka kutsu sozial hori, horregatik hangu beti jaialdian linea editorial bat jartzen dugu, jaialdi bakoitzean, ez? Lehenengo urtean izan zen soinu periferikoak, Egipto eta, nola sentitzen dute Egipton musika, ez? Zer dago horren atzean. Gero politika eta orduan, musika elektronikoak bere kaxan beti dauka mezuren bat edo transfondo bat, ez? Orduan, guretzako, ambito soziala, kulturala, eta oso interesgarria da. Gainera, dakagu pixka bat estigma hori elektronikarekin ematen du bakarrik dela gaua, festa, eta ulergarria da, hori ere bada, hori ere badago, baina rokarekin eta beste estilo edo genero batzuekin ere ematen da. Hori da, baina, musika elektronikoari tokatu zaio hori, eta, gu saiatzen gea alde batetikan gau batik ateratzen, egunez gauz asko egiten ditugu, eta kontekstutik, gaueko kontekstu horretatik kanpo ere bai nahi dugu landu musika garaikide eta elektronikoa. Gainera mezu batekin, eta jendea jakin dezan, badagoela hor, zuk esaten dezun bezala, kutsu sozial, kultural, mezu bat, ez? Eta leheno aipatu dezu ez, emakumeen presentzia, ez? Gizarteratze prozesu horretan beti ere baditugu gure oztopoak oraindik. Eta zuen kasuan, naiz eta musika elektronikoan, 115% partaidetza edukitzen dugu asko jota, ez? Emakumei dagokienez. Jaialdietan eta dantzen 150%, hau da parekidetasuna bilatzen duzue hasieratik. Azkenean da eredu bat. Osea, zu programatzen zenean eredu bat baldin badaukazu, eta, ez dugu beti lortzen, ez danlako erresa. Osea, egia da, emakume sortzaile bertakoak gutxiago direla. Osea, hori horrela da. Baina adibidez 2018 urtean, egin genuen parekotasun hori egin genuen, eta oso pozik, eta horrela jarraitu beharko genuke, ez? Gero, ez da erresa, zen askotan kulturaren gatik edo, jaso dugun ondareagatik ez dakit, emakume gutxiago daude sortzaile moduan oraintxe, hori objektiboa da. Akaso ere, orain arte ez dugulako, ez? Aukerarik izan ere hori plazaratzeko. Zuek aurrera pauso hori eman ezkero beti ere, gauzak erraztuko dira, ez da? Noski baietz. Eta gaina, gero nahi bazu itzengo ez, guain dantza akademia atera dugu, nahi dugu formakuntza ere bai landu, eta horrek ere bai lagunduko lukenen ustez, emakumei pauso bat aurrera ematea, ez? Orduan, emakumeen kontua, beti danik euki dugu gure ADN-ean eta jarrituko dugu, noski, bai. Ze, komentatu duzu, Dance Akademia, baino Dance Akademia, eta gero telebista, eta community, eta point, eta live, eta shop, eta terraz, eta home. Antzeko hauek, flipatu datu di. Asko daude. Baino, badira, ez, oso ondo da, bere osotasunean, ez, 60 graduko, ez, ekimen kultural, soziala, ez, da, Eta zer da dance point bat? Ze badakigu adibidez DJ-ak live musika edo zuzenean, musika zuzenean bertan jartzeko toki bereziak hartzen dituzuela. Egon zarete, ez dakit, oso toki emblematikoenetan. Azpeitiko, Loiolako, Santutegian, Arantzazukon, Santelmon, toki asko, ez da berezi, Lukreti itxasontzian ere Pasaian, ez dakit oso gauza bereziak egiten dituzue, eta naturarekin txertatzen duzue, baita bertako idiosinkreasiarekin. Nundik jaiotzen da behar hori, dance point, sortze hori? Begira, egin genuen 2017 urtean, godizioa jaialdian, 2018an bigarren izan zen, baina ja 2019an somatu genuen musika garaikide eta elektronikoak oso ondo moldatzen dela edozein espazioetara. Bai produkzio aldetik eta bai estiloaren gatik, ez? Orduan, segituen ikusi genuen, inguruan dazkagun, Euskal Herrian dazkagu, esan dezutena, natura, itxasoa, ondare arkitektonikoa, historikoa, eta bar, eta kriston sortzaile pilo bat, orduan esan genuen. Guazen, egitea ekimen batzuk espazio hauetan, Dance Point izenarekin, adar bat, paraleloa jaialdiarekin,
eta martxan jarri genuen orduan, frogatu egin genuen, eta esperientzia oso interesgarria dira. Soinua asko lantzen dugu, irudia asko lantzen dugu, nahi dugu kalitatezko ekimenak izatea, eta horrek egiten du potentziatu bai espazioak, bai artistak, bai azkenean esperientzia bat izan zen, ez? Orduan, 2019 urtean hasi ginen Zarauzko Pro-Zarauz jaialdian, surfeko horretan, Zarautzeko skateparkean, ekarri genuen Holandako DJ bat, Max Abismal, eta Mario Azurza surflariarekin egin genuen lehenengo dance pointa. Eta hortikan aurrean, nola oso ondo funtzionatu zuen, Orguleko mendian egin genuen beste bat, hau zen pandemia baino leno, eta bueno, dena bete egite zan, bueno, flipantea. Orduan, honekin zer lortu egiten genuen, gazte jendeak ere bai ezagutzea dazkagun paraje interesgarriak, ez bakarrik presentzialki, ja streamingez botatzen genuen pandemia baino lehenago, ez? Orduan, arlo digitala neko garatua genekan pandemia baino lehen. Orduan, Dance Point da, beti ere musika garaikide eta elektronikoa abia puntu bezala ukita, dazkagun hainbat aktibo balorean jantzeko. Ondarea, bertako artistak eta baretak. Eta hoixe da, pixka bat, Dance Point. Orduan, pandemiarekin gertatu da, publiko gabe antolatu digutugula, eta horrek albidetu digu, adibidez, Arantzazu bezalako santutegi batera joal izatea, ez? Hor adibidez, publikoarekin izango genuen joan, zeren, publikoarekin hor zaila da. Arantzazun esaten zidaten, zen, karo, ni bileraukin unbeaiekin, eta esaten zidaten, Arantzazun badagoela hor utxune moduko bat, soinu berezi bat, bakarrik espazio horretan dagoena, eta kontu askokin ibiltzeko ea zer eramaten genuen, ez? Eta ikusi ziguten, genekala sentsibilitate bat. Ze pentsatzen dut ez dela erreza izango Arantzazu bezalako txantutegi batera joan, eta esan begira, guk musika elektronikoa egiten dugu, ez klasikoa, akaso, ez? Beti ere joera dagoelako gauza horiek bateratzeko, baino akaso ez elektronikoa. Ulertu zuten, jakin zuten... Beraien alde ere esaten du asko, ez? Agian denok ari gara ez bakarrik begiak irikitzen, ez? Gure belarriak ere irikitzen ari garelako. Noski, kriston nire ustez oso notiziona da horrelako esiak apurtzea, ez? Horrelako espazioetan musika garaiketa elektronikoa egotea, iruditzen zait. Alde batetikan, erakusten ari gara musika elektronikoa ez da bakarrik festa, ez da bakarrik gaua, ez dira drogak, baizik eta horrelako espazio berezi baten ere bai, eta gaina potentziatu egiten dugu, ez? Adibidez, Dance Point hori ikusi zuten, 60.000 pertsona edo, gainera Europa osoan eta Hego Amerikan ere bai, geroz eta amplifikazio gehiago dute Dance Point hauek, zeren, geroz eta hobeto lantzen dugun komunikazioa, eta bar, eta beraientzako ere bai, modu ona da, gu Dance Pointetan hasieran ipintzen dugu testu bat esplikatu zer dan hori. Esplikatu egiten dugu, hor Oteiza Gonzala, Etxillida Gonzala, Nestor Azterretxea, zergatikan, zer da hori. Orduan baientzako aukera bat da ere bai, espazioak zer diren erakusteko, ez? Eta, Arantzazu bezala, ere bai honintzen Loiolako Azpeitiako rektorearekin, esplikatuz, eta behar galtzen zian. Eta horrela egiten dutenean DJak zer da hori, zergatikan, ez? Eta azkenean ondo iruditzen zitzaion, eta azkenean badago hor lan didaktiko bat, eta, nire ustez, esi asko apurtzen nahi gehala, eta oso pozik gaude proiektuarekin, bai. Eta guainongo da Peio Zabala, santutegian musika elektronikoa entzuten. Orain txaden entzuten ari garen hori, aber fondokoa. Hoi bai dela muga ekaustea. Eta elektronikoan, beste musika estilo edo genero guztietan bezala, bakoitzak bere puntxua ere badu. Eta puntxu berezia du baita bihotza DJ-ak, ez? Bihotza DJ, ezaguna da, oso ezaguna, ez? Esparru honetan. Eta, Dance Point, Zumaian egin zenuten, abenduaren 3an, posible da? Bai, emisioa abenduak 3an izan. 3an izan zen emisioa, bai. Electro House, sesioak, Dance Televisionek, aurrera daraman lehiaketan konfinamenduko sortzaile eta kanal oberena bezala izan zarete.
hori sekulako albistea dela esan genezake, hau da, nazioartean zabaltzen baita eta musika elektroniko referentzi garrantzitsutzat hartzen zaituztelako, ez da? Bai. Nola sentitzen duzu, jakite hori, ze aurrera pauso suposatzen du horrek? Bueno, a ber, azteko guretzako urtea oso gogorra izan da. Zer, aldaketa asko ondia, hasieran Dance Pointak publikoarekin ziran, eta, karo, Dance Point Gipuzkoa babesten du aldundiak, kultura arloak eta bar. Orduan, karo, aldaketa asko izan ditugu eta lan asko izan da Dance Point hauek antolatzea, ez? Horratzean lan asko dago, bai lokalizazioak, bai dokumentazioa, artista, eta bar, promozioa, eta bar. Orduan guretzako kriston notiziona izan da horrelako zerbait. Nazioarte mailan izendatuak izatea, horrek erakusten du zer dakagun hemen, ez? Azteko espazioa, Flixa, Zumaiako Flixa, Santelmo ermitarekin, horrekin geneukan irabazita pilo bat, ez? Eta, garo, neri Dance Televisioneko lankide bat esaten zian, Game of Thrones spot. Claro, beraientzako horixe data. Gutzako Zumaia, baino, beraientzako ez, Game of Thrones. Orduan, Gasteizko DJ batekin, gainera DJ honetaka kolektibo bat, izan duna Hertz elektronika soziala ditzen dio. Badaka bere ikuspuntua ere bai oso soziala elektronikarekin. Eta, guretzako kriston notiziona da, alde datetikan, nazioarte mailan, amplifikazio bat izaten ari garelako, bertako DJ-ak, espazioak eta bar. Eta baita ere, zergatik ez, instituzioak ikusten dutelako erreminta egokia dela, balorean ipintzeko espazioak, sortzaileak eta elektronikari beldurrak entzeko ere bai, ez? Eta industriari ere bai errespetua hartzeko akaso, ez? Hau da, negozio bat ere izan daitekela, kultura da, baino negozio izateak ez dio xarmarik entzen, ez da, ez, esentziarik edo, barnekotasunik, beraz hori ere defendatzea gaur egun pentsatzen dut garrantzitsua dela batez ere, gauden egoeran egonda, ez da? Bai, osea, azkenean solventeak izan behar gea, profesionaloko honetaz bizi behar gea, eta horrelako notizionak egitzea, kristona dira, ez? Orduan, guretzako urtea bukatzeko oso notiziona izan da, gero Dance Point Gipuzkoaren ondoren egin genuen Dance Digital, izan zala, nola jaialdia ez dugun ahal izan, Donostia Kulturaren laguntzarekin egin genuen mai inguruak, Dance Pointak Donostitikan, Santelmo Museoan, adibidez, eta azkenean, urte honetan egin duguna da, digitalki asko garatu gea, baina aldugunean presentzalera ere bai itzuliko gara, ez? Orduan, Hibrido deitzen zaiona gaur egun, ez? Hori da, bai. Oso modan jarri duguna. Eta konta iguzu leheno esan dezu, ez? Dance edo, akademi ere sortzen ari zaretela, dance gastronomy, dance fashion, dance experience, dance, kids, denetarik cinema, lab, ez dakit. Zertan datza guztia hau, dena plazaratu behar aldezue batera, pixkanaka joango gara ulertzen eta sentitzen zer den, gauza bakoitza? Egia esan, webgunean badakagu gune asko jarrita atalasko oindekan ez ditugunak garatu. Da, una declaración de intenciones hor webgunean dakaguna, baina bai, pandemia baino lehen genezkan bizpairu atal eta oin egia da dazkagula 8-9 martxan. Orduan, honek noski, pandemiak asko azeleratu du prozesua, ez? Orduan, gu jaialdi bat izatetik, azkenean da, gera proiektu kontenedore bat izatera pasagara. Mugimendu bat ere zaretela esan genezake? Bai, sare bat, mugimendu bat, zerbait oso nahiko likidoa edo etereoa izan daitekeela, baina bai ikusten dela zer dan proiektu zehatzetan, ez? Orduan, gu pandemiarekin zer ikusi genuen, edo geldirik angelitzen geha ezer egin gabe eta kejatzen eta bar, edo martxan jartzen ditugu proiektu gehiago. Orduan, adibidez, Dance Home, zergatikan ez ditugu gauzak antolatzen etxeetan, espazio pribatuetan. Gure ideia da, jendeak beraiek antolatzea bere festak edo bilerak eta bar musikarekin, dance erreminta bezala ukita, adibidez. Hori da Dance Home proiektua, Getarian egin genuen ekainean lehenengoa, Bilaen Bilen, Kirston Bila Politian, Maialen Saezen, gure kolaboratzaile baten urteak ziran, eta hor egin genuen lehenengo Dance Home eta egia esan superando funtzionatu zu, baina gero berriro restrikzioak etorri ziran, eta orain ezin dugu proiektu hori lortu.
Dance Academy. Zergatik ez landu, sorkuntza, formakuntza eta bar, kriston irakasle pilo bat daude hortikan sakabanatuta, batu egiten ditugu plataforma batean, eta jendeak bai online edo presentzialki formatu egin daiteke. Bai pentsatzeko, bai produzitzeko, Ableton, Logic, modularrak eta bar, ez? Orduan azkenean, lortu nahi duguna da, 360 graduko proiektua izatea, eta ditugun zenbait, betetzeko, utxune kultural hauek betetzeko, modu ezberdina daudek, ez? Orduan gustatuko litzai duke, jaialdia joaten den publiko batek ere bai formatu izatea, eta gero agian jaialdian ikutzea zergatik ez. Behaiek antolatzea, beraien etxean gauzak ere bai, komunitiren parte izan. Zer dan dance community, hori da foro bat, nahi dugu foro bat egotea, nire ustez kultura mailan foro irekiak egotea beti interesgarria da. Lehen komentatu duzu, mainguruak ere izaten dituzuela. Zer jorratzen da bereziki, edo ze egoeratan dago egun musika elektronikoa nazioarteari dagokionez? Nazioarteari dagokionez, hemen baino nahiko hobeto. Adibidez hemen oso prekarizatua dago, oso espazio gutxi daude sortzaileek ekimenak zabaltzeko. Areto edo klub berezi batzuetan bakarrik egin daitezke, eta gunako genuke hori zabaltzea, ez? Beste ordutegi batzuetara, beste espazio batzuetara. Eta nazioarte mailan gehiago hartzen da kulturatzat. Osea, adibidez, beti esaten da Berlin, Alemania eta bar, ikusten dute aktibo, turistiko, kultural, hau da, ikusten dute dirua ematen duen zerbait dala, ez? Beraien estatuari, orduan asko laguntzen dute, asko mimatzen dute, klubei, sortzaileei eta bar. Hemen oraindikan, ez da hori zerbait, ez da hain garrantzitsu bezala ikusten, ez? Ikusten da zerbait de ocio edo, sin más, fiesta, horrelako zerbait ikusten da, eta beste hiri batzuetan, herri batzuetan, gehiago baloratzen da, daukan hori, ez? Kultur kutsu hori. Zer eskatuko zenioke datorren etorkizunari, hau da, zuretzat zer da oraintxe bertan, erronka nagusiena, akaso jende hor entzuten dago, eta zein da zurentzat erronka nagusia, eta zer lagundu diezazuke, hau aratago eramaten? Erronka dantzentzako, adibidez? Bai, dantzentzako. Erronka nagusia da, pixka bat, jaialdiarekin jarraitu alizatea, eta azkenean, nahiko genuke dantzezatea kontzeptu bat. Eta musikatik aratago, transcende, ez dakit nola esaten da, euskera. Aratago joatea, ez? Aratago. Transcendentzia du. Bakarrik musika zerbait, baizik eta beste kultur edo adar artistiko batzuetara salto egitea, baina baita ere sozialki, kulturalki eta bar, ez? Orduan, ez da bakarrik musika, nahiko genuke modarekin harremana izatea, zergatik ez gurutzatu, make-up, arrazkilaritza, musika elektronikoa eta bar, ez? Zutuko litzai duket, aratago joatea, eta proiektu osoago bat izatea, ez? Orduan, kontzeptua bezala, oraindik lan asko dakagu garatzeko, agian ez da oso ondo ulertzen, baina bueno. Donostia 2006-ren garaitik transdisziplinaridadea oso modan dagoen kontzeptua da. Ez dakit iritsi ote ginen disiplinen arteko transakzioek asko ikustea, baina oinarritorikotan oso zegoen txertatuta, ez dakit parraforen bat, ote zen, Donostia 2006-en proiektuan, ustut parrafo bakoitzean transdisziplinaridadea hortxe zegoela. Bai, baina hori ere badauka, ez? Badauka zentzue horratzean, kasu batzuetan. Bai, eta noski, dantzek hori bilatzen duela, azkenean disiplina ezberdinen arteko nahasketak, eta karrelikatze hori, ez? Benetan egiten duenak hor da bilela, ez? Jota su hau defendatzen, kaletik, kale gorritik, eta beste batzuk akaso, ofizina batetik, errex eta azkar jartzen dute, ez? Titular hori jakin gabe. Eta batzutan nahi gabe egiten dira, transmedia kontzeptu ez dela, auskalo. Asko gustatzen baita, ez? Eta askotan, badaukagu oraindik, gure kultura oso era azkar batean, ez? Aldatzen ari da, edatzen ari da, beraz hori ere, asimilatzeko denbora ere beharko dugu, ez da, Jokin? Bai. Eman behar diogu gure buruari eta gure kulturari denbora ere, ez? Guzti honetan. Bai, pixkanaka, azkenean kultura ere bai, pixkanaka landu egiten da, eta, gu ere bai, Euskal Herritik salto ere bai egin nahi dugu, ikusten dugulako, potentziala daukala proiektuak, ez daukagu inolako presarik,
baina bai beste erronkoetako bat da, bueno, adibidez iparraldera salto egin, azkagula kontaktu batzukan, estatu mailan ere bai, eta bueno, azkenean, atal bakoitzak izan dezake gainera bere erritmoa. Akaso jokin eta agurtu barte ditugu segituen, baina azken galdera bat, mugaz bestaldera, Euskal Herriaren iparraldeko hiru lurraldetan, badago musika elektronikorako kultura edatuagoa, akaso beste heldutasun bat, estiloni dagokionez? Edo hemen nidauko pertzepzioa da? Bai, datuagoa dagoela uste dut, bai. Pasak musika elektronikoa oso zabala da. Hor bertan dago musika komertziala, musika experimentala, musika klub, ez dakit. Baina bai, nire ustez, dakatela, ez dakit, presenteago gizartean musikaren kontzepzioa generalean, zakarik elektronika munduan. Eta kultura dela, nire ustez oso garbi dakate. Hemen ez dakit, oraindikan falsoak. Lana daukago egiteko esparru askotan bezala. Bueno, Jokin, plazerra zuen izatea, jarrai dezazuela, utxuneak betetzen eta toki berriak sortzen, eta informazio gehiago nahi baduzue, dance.eu, bertan duzue, eta pentsatzen dut pelaburrean gehiago. Eta Facebooken, YouTubeen, Instagramen, Twitteren, eta Twitchen! Twitchen, bai. Elkar jarraipen egin barko dugu. Noski, eske gu matxeatu behar dugu. Gu ere Twitcheroak, orduan. Jarrituko gea, Bai, perfecto. Ni esker, Jokin. Ergasko. Plazerra. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bakean dagoena bakean uzteko aldarrikatuz hasi zuten ibilbidea, eta 2 urte tardi geroago, 120 emanaldi, eta milaka batzuk barre algararen ostean, orain galdera batekin datazkigu, luze edo motz. Idoia Torregarai eta Mirari Mardiaren Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Oso modu kuriosoan bururatu zitzaigun izen hau, ezta? Lehenengo arraro izaten da, baina lehenengo izenburu etorri zitzaigun. Eta hori bai izaten dela berezia, ezta? Batzutan edukia lantzen dezunean etortzen da normalean, baina gure kasuan halako egoera nola esango nuke, ez dakit, eureka ze horietako bat, ezta? Ideia bat izan zen. Eta kuriosoa da, oraindikan azken astetan bakean dagoena bakean utzi emanaldiarekin ibili gara burubelarri. Ia 130, 140 emanaldi ja galdu ditugu kontuak. Baina oraindik guk ongi pasatzen dugu. Eta oraindikan emanaldi batzutan aurreko batean gertatu zitzaigun parrez lertzen hasi ginen gu. Oraindikan orduan, hor badago zerbait, elkar oso ongi ezautzea diala. Bai, eta oso pozik gaude, ez? Gainera, lehenengo emanaldi hauek balio dute baitare ikusteko, non indartu behar dut, edo, oraindikan bada esperimentazio fase bat. Ni oraindikan aste honetan esnatu naiz, zati honetan aldatu egin behar dut, eta esan behar dut ezagiz, eta idoi komentatu, eta hemendik aurrea hola ingo dugu, ez? Eta, ikusiko dugu, horrek funtzionatzen duen, edo beste modu batea egin beharko dugun. Eta askotan, gertatu zaiguna da, bakean dagoenakin, patekotasun horrek, edo txiste horrek, edo bote prontoan bota dugun horrek funtzionatzea, eta hori emanaldian geratu da betiko.
Naiz irratia. Non galtzen da orion zure mapa galaktikoan dena prestao agurra zalantza eta egia nabeak piztu dira leku bat omen zuen mundu horretan joan beharra dauka maite zaitut eta Zalantza eta egia izena du Xabi Bandinik txika sobresaltorekin kantatzen duen eta entzuten ari zareten kantu honek. Urrengo supernova baten partikular Eta murgildu behar dugu ilunari argia ematen eta zalantza eta egia ez da egit, gezurrarekin batera, hortxe parean edo behintzat borrokan dituen historia batean. Eta ez da horrela gozo eta inorozpindu gabe uzten duen gai horietakoa. Juan Ignacio Artxoga gurekin dugulako dagoeneko, arratsaldeon Juan Ignacio. Arratsaldeon. Eta uste dut Iruña Beleia aipatzerakoan jendeak badakiela bat batean, opa, hemen bada zerbait inorrakaso ezeroso sentiaraziko duena. Bueno, gu ez pare ez dugu abixatu honetaz hitz egin behar gendunik. Gaina inork ez dakit non gauden. Ez dakit inor non gauden. Bueno, bigarren kafearen laborategia sekretua da. Ez dakit. Beno, beraz, gaiak patxada askatuko digu, eta batez ere, askotan aipatu dugu, Juan Ignacio Artxoga honen zalea badela, aspaldiko gauzen inguruan beti ere kontua zaritu behar dugula, baina hemen aspaldiko gauzak ere badute, gaurkotik, azken urtetan gertatu denetik, prozesu judizialetatik, peritajetatik, frogen egiazkotasuna bermatzetik, interesetatik, noski, honek emango luke. Euskal Telebista orain ari da, bete-betean, fikzio zinematografikoan murgilduta, ondarraoak zela, thriller poliziakoa, bestelakoa, egiazko historian oinarritutako altsasu ezerako telesaiak eta bar, Iruña Beleiaren telesai batek ematen dut denboraldi, bizpairu denboralditarako. Goen kalekaina irauteko. Edo gehiago, ni azkeneko 4 urtetan egon nintzen, beida, igual honek jo, Baina, esango nuke Juan Ignacio akaso errexago izango dela HBO edo Netflix edo horrelako plataformaren batek Iruña Beleiaren inguruko telesaia egitea, Euskal Telebistak berak egitea baino. A ver... Bueno. Ilunak argitzen, bai, horixe. Paul Andersonekin zuen Pompeia deituriko pelikula bat, zein dezake Iruña Beleia. Paul Andersonek egin zala. Euskal Pompeiari izan zelako. Batzuentzat Iruña Beleia. Bueno, umore puntu batei eman nahi izan diogu, puntu bat ematen saiatu gara, gaiak berez nahiko delikatua delako. Eta beraz, uste dut auziaren kronologia egitea beharrezkoa dela, Juan Ignacio, ulertzeko Iruña Beleia auziaren atzean dagoena. Bai, komeni da pixkate bere lekuan jartzeko, ezta? Nik hemen ingo dutana, batetik datuak aipatuko ditut, eta bestetik iritziak ere aipatuko ditut. Lehenengo datuak eta gero iritziak. Eta askotan esaten dudan bezala, bereiziko dut, honeaino datua, eta hemenik aurrea iritzia. Gauzak zorrotze esateko. Iruña Beleia pentsatzen dute zer den ez dakienik ez dala geldituko, baina, esango dugu. Izena behintzat. Gasteiztik 12 kilometrora dagoen aztarnategi arkeologiko bat dela, duela 1000
800 urte inguru, inguruko hiriburua zena dela, Iruña Beleia hori, garaiko autopistaren ertzean zegoena, Bordeletik Astorgara doan autopistan zegoena, eta, bertako autrigoiak osatuten tribuaren izena hautezan, haien inguruko hiriburua, bainepin, eta hiriko eskor bat. Ezaguna da, haren aztarnak bertan diala, 16. mendezke hostia ezaguna da, 19. mendean egin ziren indusketa batzuk, azaldu ziren, asko dago azaltzeko, hiri osoa dago, bere arresiakin, eta zekin, da, oso. Eta, azken guri, guain dagokigun azkeneko fase hontan, joan dan mendeko azken aldera, Eliseo Gil arkeologoa eta bere taldea sartu ziren bertan indusketak egiten. Urtetan aitu ziren, eta halako batean 2006an aurkeztu zituzten, izugarrizko garrantzia zeukaten hainbat ostraka die, esate zaie teila puska edo zeramika puska grabatuei. Eta, esatzen bazirudila, ez dakit, eskola moduko zerbait, edo topatu gote zuten, eta haien eskolako lanak ote ziren, zea tailapuska txikiletan, eta zea batekin, ez dakit, hiltzen moduko zerbait, puntadun zerbaitekin, hitzak eta marrazkiak eta horrelakoak eginda zeudela. Mordo bat azaldu zuten, eta, oso benetan altxor bat, gauza berria, tartean euskerazko testuak. Euskarazko lehen testuak, behaiek esaten zuten, ez? Lehenak ez nik uste beste Pirineotan, beste aldeko, Frantzialdeko Pirineotako Zanbertandeko menzekuak agian, baina egualdean, eta egualdean gero zeakoak badaude, sori aldekoak, baina prentxan ibili dienak, baina, pixkat zarrago, pixkat berriago, baina batez ere oso, ugariak batetik, eta gero besteak ez bezala, besteak izaten die pertsona izenak edo jainko izenak, hemen zeuden aditzak, hemen zeuden... Idazkiera zeuden. Bai, zerbait, ez gauza luze bat, esaldi oso luzeak ere ez, baina, izen soilak baino asko ze aragozi joazen gauzak, ezta? Egin zen horren aurkezpena, batetik komunitate filologikoak hasieran oztasun puntu batekin hartu zuen, zergatik, teoriz zeuzkaten hipotesi askoren aurkazi joalako, han arkitu zena, gezurtatu egite zuen, hainbat hipotesi, euskararen bilakabide abiadurari buruzkoak, esate baterako, han azaltzen den euskara oso ulergarria zen, oso gaurkoaren antza handia zuen, eta hori teoriaz, etzetorren bat, behaik jarritako evoluzio abiadura horrekin, ezta? Hori eta beste gauza batzuk. Alare, taldekuek ez bakarrik hori, aurkeztu zuten momentu batean, hoien benetakotasunaren froga zientifiko bat. Eta zan, Toulouseko ez dakitze instituzio fisiko nuklearrean egindako azterketa batzuk, eta bertan esaten zen, inskripzio horietan teilaren azalean eta arrakalaren ondoan jarraikortasun bat zegoela. Ez zala teilaren gainean berriki duela gutxi arrakala bat egin zala, ez. Teilaren azala eta arrakalaren ondoa kimikoki berdinek ziela, jarraikortasun bat zegoela. Beraz, teila horiek lurperatu zirenean duela 1800 urte, testua bertan zegoela jada. Horrela gauzak, ja pixkat filologoen aldetik eta hasi ziren, ala bada, ala izango da, eta pixka bat horren egiazkotasunaren alde lerratzen, eta alare, bazien errezeloak, eta bazegoen sinisten netzuenik, segitu zuten alako ikerbide bat, eta alako batean, objezio filologikoak alde bate utzita, zetik horiek
fisikak esaten badu egia dela, filologiak bere teoriak aldatu behar ditu. Ez dago filologiatik fisikak ezurtatzerik, ez da? Baina, bueno, bazean arrazelo hori, eta alako batean, 2008an uste dela, ara nun azaltzen dan zorioneko Toulouseko Instituto Fisiko Nuklearreko txostena faltsua dela. Alegia, instituto horrek esaten du behari inork ez diola txostenik enkargatu, eta beak ez duela txostenik egin. Lehenengo danbatekoa. Danbateko izugar, lehenengoa eta nik uste... Danbateko hundiena. Eta garrantzitsuena. Eta garrantzitsuena, eta handik aurrera, nolabaiteko presuntzio bat ezarri duena gizartean, ezta? Eta erabat normala da, bueno, ni neonek gaur egun beste moduan pentsatzen du, gure irakurri nunean, hau iruzurra, ezta? Hau iruzurra, eta iruzurra izaltzen. Txosten bat aitatu zuten, eta txosten hori etzen egin. Txostena egin zuenak dirua poltsigoratu zuen, eta, bueno, internetetik grafika batzuk eraitsi, eta antxe zerbait moldatu zuen, baina beak aitatzen zituen institutoak, eta zeak, eta laborategiak, eta haiek ez zuten horren berri. Bueno, orduan esaten duguna baia, zabaldu zen normala dan bezala, zabaldu zen uedana faltsua zeneko ustea. Bueno, horrekin batera, gertatu ziren, hemen ja sartzen naiz pixkate iritzien maila. Bueno, oso ondo dago ze abixatu egiten duzu. Bai. Hori zintzoa da zure aldetik. Nik uste hor, momentu hortan, hemengo unibertsitateko hainbat irakasleen partetik eta batipat, bueno, egiazkotasunaren alde edo noizbait publikoki adierazpenen bat egin zutenen aldetik, halako bildur bat, artaburu, txapeldun artaburu, Euskaldun artaburutzat hartuko ote zuten, Espainiko Unibertsitateko kolegak, ez da? Eta hor, nahi irutze zaite, konbertsoaren fedeaz, aita santua baino papistago zea batian, jarri ote zien hainbat, ez da? Eta, bueno, faltsutasunaren presuntzio horretatikan, hasi zien gehiagikeri asko esaten. Eta etzegoena ere, dana zan parra egitea ja. Faltsua zen, eta bakizu, halako kuadrilla giroa sortu, eta egurra hemendik, eta egurra handik, eta egurra hemendik, eta egurra handik. Baita, egurrik eman beharretzen tokietan ere, ez da. Bueno, hor, gauzak asko lokaztu ziren. Nola bait esateko. Eta maila pertsonalean gauzak oso urruti eraman dira. Eta gerora gehiagikeriak zirela ikusiran hainbat gauza esan da. Claro, oain teoriaz bakarrik, eman dezagun teoriaz bakarrik. Egiazkoak balira, ez dago atzera biderik. Xa nahi dut, egoera pertsonala, nik uste hau ez da itiatzen, gehiago aitatzen dira konspirazioak, Vatikanoa, eta ez dakize, eta holako kontuak. Zago, novela hutsak dienak. Nik uste, faktore humanoa esatea, giza faktorea esaten dana, ez da? Zuk esatezu gauza bat egitazkoa dela. Gero, katakrok ikusten dezu, eta ostras, bildurtzen zeat, esaten hemen artaburutzat hartuko naute, ez hauke zorra da, eta jartzezea, aurreneko lerroan, egurra partitzen. Karo, gerora, kasualitatez, egiazkoak balira, zindezu atzera egin, ja. Zindezu atzera egin. Urrengo belaunaldiak egingo du zerbait, baina giza faktorearen aldetik, zindezu beleta bat bezala ibili batetik bestea. Beleia bat bezala. Bueno, nik uste tortikan... Gusta bat duzea, ez? Bai, gusta bat duzea. Hemen, boiurik eta biok autozentsura egin du. Bururatu zaigu bioi, baina esan dugu, ez da momentua. Barkatu, da eske, tentsio baten musika honekin. Bueno, bide bat esango dizuete, hau proiektu txarra da, Gorka Hermosa eta Blanchard Stringsek elkarrekin egindakoa, Gorka Hermosa akordoilari zumarra garra du, baina proiektu askotan parte hartutakoa, eta menera akordoia badago, baina sokak du presentzia, eta Gernikaren ostetik ekia ari gara entzuten, askotan badirudi hor, atzekaldean ditugun musikek ez dutela izena bizenik, eta honek baditu, eta gainera gureak dira, beraz, gozatu.
Baina helduko diogu gaiari, beleta bat dezela ez, beleia bat dezela ere ez, iritziari heldu egin martzaio eta oso gogor kontra egin duenak dagoeneko iritzi aldatzeko eskubide edo zilegitasuna behintzat galdu duela dirudi. Bai, nik uste horrek asko pixatzen duela momentu honetan, ezta? Bueno, kontua da, azkenian, erruduntasun presuntzio bat zabaldu zen, berriro diot, arrazoi, bazegoen horretako arrazoirik, txosten hori gezurrezkoa zela ikusi zanean. Baina, erruduntasun presuntziotik abiatzen den edozer gauzak arrisku handi bat du txapuza bat egiteko. Eta nik uste frogek erakusten dutela hori gertatu dela kasu honetan. Bueno, urte askotan nuedana faltsua zela pentsatuta gero, alare hor sortu zen talde numantino bat, konspiranoiaren eta ikuspuntutik eta horrelako gauzak esaten, egile esan arrazoi handirik ez daukatenak, eta, tartian lagun minek ditut, eta esaten diet, baina, nolabait, naiz eta bere arrazoiak oso ahulak izan, halako erresistentzi bat hasi ziren antolatzen, hasi ziren gaia zabaltzen, nazioarteko hainbat adituren artean, eta pixkana, eta bai, benetan, jende, pixuko jendearen aldetik, hasi ziren ja artikulo batzuk azaltzen, honi buruz, besteari buruz, eta ezinezkoak ziren hainbat gauza, ezinezkoak ez zirela demostratzen, ez da? Pixka bat, gehiagi lehen aitatu ditudan, gehiagikeri horiek pixkana desmontatzen joan zirenak, ez da? Bueno, alare segitzen gendun txosten horren fallo handio izaten, ez da? Bueno, hola, iritsi zen epaia egiteko garaia, eta nik hor espero nun, alare, kezka batzuk beti daude, ez da, esatezu, falsifikazio bat egitea, 500 pieza falsifikatzea, Norbaitek lan hartu du. Bai, eta badaude gauzak logikarik ez daukatenak, ez da, 500 pieza falsifikatzea, nahikoa zuten, hiru falsifikatzea. Iruz palauekin nahikoa. Haik ondo pentsatuta, eta ez dakit, gauza, arraro batzuk zeuden tartean. Bueno, nik nire esperantza zen, epaiketa iriste zanean, azalduko zirela gauzak, ez da? Eta epaiketa oso txapuzero izan da. Eta decepzio handi bat izan da, ez da? Esaten danean, ostraka faltsuak zirela, nik benetan, ez dakit oso xaloa naizen, edo inozoa naizen, edo ze, baina nik pentsatzen nuen, epaiketa hortara iritsiko zirela, fiskaltzaren aldetik, edo salaketaren aldetik, ostraka berdin batekin, desango zuten, beida, aurra, atzo atxaldian egin dut. Eta hemen daukazue bideoa nola egiten dan. Karo, hori da delitu bat frogatzea, ez da? Zatik, behin da berretzen zuten dugu, hori zarritxura eman diete. Baina nola ez dezun esaten bitxartean, ez dago hori, ez? Baina, hori esaten dunan aldetik, nik espero nun, horrelako zerbait, benetan, ni komentzitutan neon, horrelako zerbait azalduko zala epaiketan. Ez da horren arrastorik izan. Eta epaiketan zehar, azaldu diren argumentuak eta zeak, eta benetan eskaxak, eta eskaxak horregatikan, ez kasu hontan bakarrik, edo zein kasutan. Erruduntasun presuntzioa hain neurri izugarrian zabaltzen danean, haizu, zertako hartuko dugu frogatzeko lana, badakigu faltsuak diala, eta zertako nekatuko gea faltsuak direla frogatzen badakiguta. Bueno, jarrera hortan eginda. Orduan, jarrera horrekin, ez da gauzonik ateratzen. Jarrera horrekin, proba guztiak oso aulak dira. Baina hori baino okerrago, badago zerbait. Eta da, badaudela kontraesanean dauden frogak. Eta kontraesanean dauden frogak, egoera normal batean sakondu iten dezu hortan, esatezu, honek esaten dit txurila eta honek esaten dit beltza. Ze pasatzen da hemen, ez da? Hori argitzea da lehentasunezko kontua. Erruduntasun presuntzioa, orokortua dagoenean, esaten da, honek hauen bazon dago, honek esaten digu aurrekoaren kontrakoa, hauen bazon dago, bazter dezagun, hau puzlean ez zaigu ondetortzen eta fuera. Eta daukagunarekin usatzen dugu eta aurrea, ez da? Eta hor,
bueno, ze gertatzen da? 500 pieza. Milaka eta milaka horri. Asko zarraxagoa da bandoa hartzea, bandoa aukeratzea, dana irakurtzea baino. Eta prentsaren aldetik ere, nik uste neurri handi batean hori gertatu dela. Ez da ikerketa egiten. Ikerketa egiteko txosten asko irakurri behar dialako eta ladrillo batzuk diadanak. Zeiten dugu, pues bando hartu, irudien arabera, edo adiskidetasunen arabera, ni nao benetako tasunaren alde, eta ni nao faltsutasunaren alde. Pixka bat dinamika horretan erori gea, askotan gertatzen dena, baina kasu hontan ulergarriago da, benetan dokumentazio metak izugarriak dialako, ez da? Kuriosoa da, hemen ikusten dut, badagoela ere, isuko pertsona desberdinen sinadura manifestu batean, 150 pertsona, ezagunek sinatu dutena, Iruña Beleiako auzia argitzearen aldeko manifestuan. Eta hau 2018koa da, eta eskatzen zena zan hori, ez? Hau da, logikoa dan zerbait. Piezen lagin bat, arkeometrian adituak diren Europako laborategietan aztertzea. Hau da, eta beti protokolo zorrotzak zerriz, eta parteekin zerikusirik ez duten arkeologo eta entzutetxuek indusketak kontrolatuak egin ditzatela. Hori ez da egin? Bueno, okerna da egin dela. Eta... A ber, zati batean egin dela. Niretzako, epaiketa segitu detenean pixka bat, gauzak irakurtzen hasi naizenean, zur eta lor gehatu naiz gauza bat egin. 2008an, faltsutasun salaketak eta oinarritzeko erabili den Euskal Herriko Unibertsitateko Kimika Departamentuko txostena, 12 urtetan salatzaileen froga nagusia izan dena, sententziatik desagertu egin da. Ez da geri. Eta zergatik ez da geri sententzian? Kontraesanean dagoelako, kondenatzeko erabili duten beste txostenarekin. Leno aipatu duzu. Madrilen egindako, bai. UPV-ko Kimika Departamentuko txosten horrek esaten du parregarritasun giro hori sortzeko erabili den piezatako bat. Porki. Porki ezagutzen duzue. Bai, txerritxoa. Txerritxo bat marraztuta, eta Madriliko katedradun batetik hasita, Alicia Kanto izeneko batek, eta hemen, ez ditut izenak esango, erdiak lagunak ditu dalako, baina... Hemen lagunak defendatzea zaiz etorri, Baina, ulergarria da, giro, sortu den giro horretan, da, berotasun horretan, esan dago gehiagik erilek, porki, hori Walt Disney ezagutu ez duen inork ezin zuela marraztu, eta beraz erromar garaian inork ezin zuela marraztu. Hori haua bete zitzaien, behin eta berriz kontu hori esaten, da porki gora eta porki bera. 2008 ezkeroztik, denok badakite, faltsutasunaren aldeko guztiek badakite, porki egiazkoa dela. Salatzaileek enkargatutako azterketa kimikoan oinarrituta. Baina inork ez du txintik esan. Eta hori ez da zintzoa. Hori ez da gondo. Baina, alako banderizon dinamika honetan sartu gehala, gehiago da arerioaren kontra joatea. Ondorioetako bat, karo, bain nola esaten duzu, porki 2008 urte ditu, inolako zalantzarik gabe. Eta gainera, zuk enkargatu duzun azterketa kimikoa, zure lagunari edo zure lankideari enkargatu diozun azterketa horrek dio hori. Baina okerrago, gero Madrilgo laborategiak egiten du beste teknika batekin, fidagarritasun gutxiagoko teknika batekin beste azterketa bat, eta ari ateratze zaio porki faltsua dela. Goen kale baino bea da. Eta txosten hori da, kondenatzeko dagoen froga bakarra. Beraz, kondenatzeko derrigor UPV-ko Kimika Departamentuko txostenak desagertu behar du. Zeren,
aintzat hartzen bada, orduan konklusioa da, kondenatzeko zerbitu duen Madrileko txostena, txapuza bat dala. Egiazkoa den pieza bat faltsutzat jo duelako. Beraz, faltsutzat jotzen dituen gainerako guztiak ere, auzitan jartzen da peritaje horren kalitatea. Bueno, hori da. Orduan, nik honengatik ez dut esango egitazkoak dienik piezak, kontuz, Bai, ulertzen ari. Nik ez dakit, esaten detena da, erruduntasun presuntziotik abiatuta, txapuza bat bestearen atzetik egiten da. Baino Horba zen Gene Hackmanen pelikula bat, ez? Badakigunez, epaia zein dan, pues zertako nekatu. Frogak bilatzen, ez da? Eta, epai honi ilunari argia emateko, zer beharko da kaso denbora edo distantzia edo... Bueno, elegitea inda dago, baina nik ez dakit, elegiteak gaina, abogatu ez naiz, baina usteet elegiteak bakarrik balio dutela epaileak egin duen elegitean ezin da epaiketa errepikatu. Elegiteak aintzat hartu behar du ze frogak dauden eta ze azaltzen dan epaian. Eta arrazoitzen badu gaizki aplikatu dala legea, edo, baina ezin du esan bazegoen froga bat eta ez duzue aintzat hartu. Hori elegitean ezin da egin. Ni daki dela. Bueno, gero, aparte gauza asko gaizki egin dira, esan dute, giro horretan ez da. Bueno, peritoak esaten da ezin duzula epaile izan eta salatzaile aldi berean, ez da? Bueno, hemen horrelako irregulartasun asko egon dira. Alde batetiken salatzaile dana, gero da peritoa. Edo salatzaile dana, gero da onuraduna. Etortzen zait burura, badakizue familia artean egoten direnen liskarrak, eta denak gauza beran nahi, bai, egia izango litzatekela kasunetan, baino inor ezagian pausoak behar bezala eman, horrelako zerbait etortzen zait guzti honekin, ez? Ze urrengo pauso egongo dira, ze duela gutxi ere, bada gose greban, egon denik ere, 3 hilabetez. Bai, bueno, hori da, talde numantinoa, egia esan oso kuriosoa da eta paradoxa da, zatik. Bertan dagoen jendea, esan nahi dut, konparatzen badituzu, numantino hauek salatzaileekin, beren maila profesionala, jakintza maila, eta hori dana, asko zere apalagoa da. Hemen autoritas horrek joko handia eman du baitaren. Eta gu hemen geha jakintxuak, zezetxorak egiten nahi zeate, ez da? Baina gero badirudi, jakintxuak, hain jakintxu izan da, deskuidatu egin dituztela beste gauzak. Deskuidatu egin dute frogak bilatzea, batzutan ez diela zintzo izan. Lehen aitatu dut, 2008 ezkerotik jakina da porki egiazkoa dela, baina eta maizkigu beste 12 urte porkikin katxondeoan. Faltsua balitz bezala, jakin da egiazkoa dela. Hori ja larria da. Orduan, talde honek gose greba planteatu zuen, eta momentu batean Eliseo Gilen defentsak eskatu zien gelditzeko. Hor, salatuen aldetik ere egonda halako diskrezio nahi bat hasieratikan oso gutxi hitz egin dute, oso gutxi, eta pentsatzen dute komunikabidek, mikroa jarriko liegetela, interesa daukelako, baina oso diskreto mantendu nahi izan dute, eta nik ez dakit azkenean beren mesedeako kalterako izan den, ez da, baina, Gosagreban kasu honetan eskatu zieten mesedez usteko, elegiteari begira, eta mesederako etzelakoan, ez da. Nik ez daukate harreman zuzenik, nik daukaten bakarra hontan izan da pazientzia ladrillo guztik irakurtzeko. Ara, gutxik egingo zuten hori? Oso gutxik, zatik esaten dizuedan hau, behira ze begibistakoa ez, ze larria den kontu hau.
eta txosten batek egiazkotzat eman, besteak faltsutzat, kontraesan hori ez despejatu, baztertu besterik gabe, egiazkotasunaren aldeko txostena, urtetan oinarria izan denean, salaketa osorako, gauzoik oso larriak dira, eta gauzoiek pasa dira, jakin gabe, totxoak irakurtzea, ladrilloak irakurtzea, gustoko lana ez dalako, ez da. Bueno, argi pixat jarri diogu, baina gaiak oraindik badu, lokatza eta iluna ez da. Bai, egia esan, nik ez dauka bate garbi. Gauzoiek, olako gauzak, mina hundi jain danian, edo lokatza asko zabaldu danian, gauzak askoak akaztatu dienien, denborak eta distantziek ematen dute gero perspektiba eta aukera beste moduen ikusteko, ezta? Bueno, hor importantena da, esatezan, bazegoela arrisku bat, pieza horiek gero, faltsutzat jo izan ezkeo, deusestatzeko, eta horren kontra, talde hau asko burrukatu da, eta badirudi kultur diputatu berri badagoela, eta Araban, eta ziurtatu duela piezak gorde egingo direla etorkizunerako. Hori da importantena, ezta? Eta gero, distantziaren aldetikan, nik ez dakit Europako auzitegietara jokote duten, ikusiko dugu kontua nola bukatzen den, hori hor kaltetu daudenei dagoki erabaki hartzea, maila pertsonalean pentsatzen dut oso gogorra izan dela, hainbat urtez hola profesiotik egotzita egotea, ez da laburra izan, oso luzea izan da, epaiketa gehienak bezala, eta gaina oso luzea, eta gero, izan balitz sikiera oso luzea, gero gauzak oso ondo egiteko, baina oso luzea, gero olako txapuza egiteko. Orduan, azkenian, arazo pertsonala dago hor, beraiek erabakiko dute, eta lehentasuna beraiek izango dute, gero, arazo soziala, Europan epaituta izango balitz, segura asko, urte batzuk aurreatuko genituzke, jakiteko pixka bat hobeto, hor zer dagoen. Eta Europak parte hartzez baldin badu, ni pentsatzen dut gutxinez belaunaldi bat pasa beharko dela. Esaten dizu, familitan pasatzen den bezala, xe? Berriro arazoari heltzeko. Urrengo belaunaldiek akaso txiko diote honi beste toki batetik, ez da? Beste modu batean egiteko, bai. Oraingoak ez du egingo. Aztarnategian ez, baina naiz irratiaren fonotekan izango da Juan Ignacio Artxoaga gaur emandako argia, eta akaso norbaitek esango du, tira, gizonak, bazekien zerbaitu du behintzat, gauzak beretokien jartzeko saiakera egintzen. Juan Ignacio Artxoaga, mila esker. Garrik asko. Grazerra. Habai ez dela erreza oskatzen, baina Journeyin Satchidananda entzuten ari gara. Alice Coltranen kantua, eta bere sinismen erlijiosoekin eta bere espiritualtasunarekin benetan lotutako kantua. Bueno, Alice Coltranek John Coltraneetik hartu zuen bere abizena, eta hiltzen momentuan, garai gogorrak txarrak pasa zituen, eta momentu batean erabaki zuen bere gida espirituala edo, Swami Satchidanandaren eskutan edo uztea, eta haren inspirazioz entzuten ari garen. Bueno, dagoeneko jazz standarretatik edo bere jazz soinuetatik urrundutako eta bestelako sonoridadak zituen kantu Journeyin Satchidananda.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zinemaren emozio antzoki eta auditorioetara eramaten du Suakaik bere azken ikuskizun hontan. Oraingoan zuzeneko soinu banda originalak ardatz dituen emanaldia da. Irauten duen 75 minutuetan etenik gabeko bidaia bat bizi ahal izango da. Zinemaren historiako soinu banda garrantzitsu eta erakargarrienetan zehar. Horiek guztiek milimetrikoki sinkronizatuta, filmetako irudiekin lagunduta pantaila handian gertatzen den bezala, ikusi alditu ikusle eta entzuleak. Kalitate handiko ekoizpena eta mota guztietako espazioetara egokitu aldena. Alaxe diote behintzat, antzokian zein kalean egiteko modukoa. Akaso giroa epeltzen denean, ez ditut imaginatzen 5 gradutara biolinaren sokak edo timbalen partxeak afinatzen, baina akaso horretarako gaieri izango dira. Ikuslearentzat 2 pasio handi batzen dituzte, zinema eta soinu bandak. Bihar ariko dira, Tolosako Leidor aretoan, eta bidean utzi dituzte, Eibar, Amurrio, Lesaka, Beasain arte, Laizter Navarrora bueltan urtarrilaren 24an, izango dira ondo bidean, Ahoizen, eta ikuskizunaren zati garrantzitsu diren 2 kide izango ditugu gaur gurean, Maili Arana, biolin jolea, eta Igor Arostegi, perkusionista. Maili Arana prestakuntza klasiko handiko biolin jotzailea da. Goi mailako ikasketak Berlingo Universitat der Kunsten eta Musikenen egin zituen. Ondoren Esmuken, Eskola Superior de Musika de Cataluña, prestakuntza handitzeko. Bakarlari gisa aritu da nazioko eta nazioarteko hainbat auditoriotan, eta egungo musika garaikideko hainbat orkestra eta talderekin lan egiten du. Jarduera klasiko hori rock eta pop estiloekin uztartzen du, Suakairekin hainbat proposamenetan parte hartuz. Gaur egun, Euskadiko Orkestra Sinfonikoarekin kolaboratzen du ofizialki, eta interpretazio lana eta grabaketa estudioko lana uztartzen ditu. Maili Arana, Claudia Osesekin batera ikuskizunaren biolinista ofiziala da. Eta Igor Arostegi, Tolosan jaioa da, perkusio espezialitatean, graduatu zen Musikene Euskal Herriko Musika Kontserbatorioan. 2009an Euskadiko musikari gazteen lehiaketan lehen saria lortu zuen ganbara modalitatean, eta bigarren saria perkusio modalitatean. Bere aldakortasuna eta iraunkortasuna direla eta Espainiako eta nazioarteko hainbat orkestrarekin lan egin du. Hala nola, Gustav Mahler, enez gai bigarren nabizena esateko, baina horrelako Junge Dorchester, edo, esango digu hemen dikutxik. Esango nuke gazte orkestra, esan nahi duela horrek Alemaniaraz, ez? Begira, Gustav Mahler gazten orkestra da. Ondo, gazte orkestrarekin egontzan, Gustav Mahler gazte orkestrarekin egontzan, eta Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin, baita Galiziako Orkestra Sinfonikoa eta Radio Televisión Espainolako orkestrarekin. Gaur egun, Euskadiko Orkestra Sinfonikoko perkusionista solista da, eta 2017tik Suakairekin lan egin du Raizes ikuskizunean, baita ikusentzunezko ekoizpenetan eta grabazioetan ere. Igor Arostegi ikuskizunaren perkusio sinfoniko eta tradizionalaren arduraduna da. Eta biek egiten dute Suakairen bidean topo momenturen batean, baina ez da arraza Suakai zer den azaltzea. Ez da musika talde bat, akaso musika konpainia dela esan genezake, dantza konpainia edo antzarki konpainia kontzeptua ulertzen dugun moduan ulertuta behintzat, uste dut gertuago geundekela. Eta erromantizismorik ez diogu kenduko, baina agian musika enpresa bat dela ere esan daiteke musikaren inguruan esparruan itzean dabilen enpresa, baina tira. Argitu beharko digute errexago Maili Arana eta Igor Arostegik. Arratsaldeon bioi eta ongit horri, bigarren kafera. Arratsaldeon. Bueno, ez da gitondo azaldu dudan zer den Suakai, ze kontzeptua ere zabala da. Suakaik esparruan hitza hartzen du, zuek ikuskizun askotan aritu zarete, baina Suakaik edo zertarako behar duzula ere soka laukote bat eskain diezazuke, musika banda sonora bat ez interpretatzen dituzuen hauek, berriak ere sortzeko gai den zerbait da, baina era berean ikuskizunak ere egiten dituena, eta tartean, aipatu dugun edo aipatzen ari garen, bihar bertan Tolosako Leidor aretoan eskainiko duzuen Luces Musika Akzion. Hortik doa gutxi gara, Maili? Bai, gu baino hobeto azaldu bezu. Erronka itzela zan, Afinatu ditugu basokak eta partxeak orduan.
Badara matzezue dagoeneko hainbat abentura, suakairekin, entzun eta ikusi dugu dagoeneko elektriko ikuskizun hori, zu bertan izan ziren Maili, eta gainera esango nuke, bueno, formakuntza klasikotik, orkesta sinfonikotik, eta proiektu klasikoagoetatik, datorren biolin jole bat ere, suakai izan dela eskema uste bat biolin elektrikoarekin ikusi zaitugu bertan jotzen, uste dut duela urte batzuk esan balizute horretan hariko zinela, esango zenura, nik egurri gabe, du joko. Ez, egia esan, bueno, beti egon naiz irekita musika estilo ezberdina jorratzera. Baina bai ez nuela espero horrela amaitzea. Amets puntutik oza, netzako bain kriston, bueno, amets polit bat da suakaien parte izatea. Eta kostatu zitzaidan, asko kostatu zitzaidan nire klasiko munduakin pixkata apurtzea eta sartzea estilo berri hauetan. Asko ikasi behar izan duen, hor Claudia eta Ibanek, bueno, dena eman ziaten, eta kostatu zitzaidan, osea, bai, ze azkenen musika klasikon, behintzat, arizko instrumentuetan jasotzen dugune hezkuntza oso zorrotza eta mugatu da alde horretatik anez. Eta orduan, bueno, horrekin, karo, daramatza jotzen biolina 26 urte, eta horrekin haustea, ostras, erronka polita izan zen, eta lortzen nago, horpide nago behintzat, bai. Igor, zuere formazio klasikoko perkusio jolea zara, perkusionista zara, baina bapatean raizes ikuskizunean murgildu zinen, esango nuke bertan izan zela zure lehenengo harremana suakairekin, ez dakit lehenago lanen bat egindakoa baute zinen, eta hor ere beste esparru batean murgiltzea egokitu zen, beste estilo batzutan, eta beste lan egiteko modu batean bereziki, ez? Bai, hoxe, esan dezun bezala, ni formakuntza klasiko aukiet perkusion, baina, bueno, perkusioa anitza izanik, betire, musika mota ezberdinak jotzeko aukera izan dut, darantzeko. Baina bestalde, beti, mundu bezala, klasiko mundu bezala, dena partitura batei lotuta dautegea, eta orduan, ni hor eroso sentitzen naiz, horitarako nire, hezkuntza hortik junda, baina hauekin azkenen musika daukazu eta zu sortu behar dezu jogarrekoa zaukazu partitura igordun. Nire ustez, bai intzun lana bezala, ni esparru hortan bintzat sorkuntza esparruan asko landu behar izan nun. Asko izaten da ez, formakuntza klasiko hutsaren ondorietako bat edo egoeretako bat izaten da. Ostras, partiturarik gabe musika sortzerako orduan, hor erronka bat aurkeztu da. Eta batek badu, buruan musika pila, atzetan eta gorputzean musika pila, baina batean egokitzapen hori eman behar da ez, Maili? Bai, bueno, ni sortzailea ez naiz. Hori argi utzi nahi dut. Egia da zuk bai suakaien sortu behar izan dezula, baina nahi partitura bat emate jate. Partitura hori ez dago klasiko munduan bezain itxia, eta orduan bai eman aldio dela hor toke bat, eta baina bai, sormen munduan, bueno, ni galduta sentitzen naiz, eta gainera bizidet hori sortze prozesu hori pixkat lotxatik eta beldurretik. Orduan ikusten naizo hor bastante mugatua momentuz. Eta hori nik uste, bueno, nire personalidadeakin eta zer ikusia izango du, baina baita ere jasotako hezkuntza estriktuarekin, ez? Osea, partituran da ona jo, hortik anatea gabe, eta hori. Eta orduan, bueno, nire iruditzen zait gaur egun musika klasikoko hezkuntzan hori erronka polit bat izan daitekela aldatzeko, eta pixkate bueno, bertatik ateatzen den jendea, pixkat irekiago ateatzeko. Ze ni oso mugatua sentitzen naiz. Baina esan dezu, momentuz. Momentuz, bai, karo, 30 urte ditut. Espero dut hau, noiz baiten hobetzea, ezakit. Eta nola eragiten du hori era pertsonal batean? Azkenean, zure mugak hausten dituzu, zerbait egin duzuna gainea disiplina bat, ez? Zure izaerare bai, irabal lotuta dijona horrekin. Eta hori hausten duzunean, pentsatzen dut emozionalki zure bizitza filosofian ere eragin bat izango duela, ez? Edo sentitu duzu alakorik? Bai, bueno, nik hasteko lortu behar nuen lehenengoa zen lotxa gainditzea. Osea, lotxak alde batera eta beldurrak alde batera ustea, eta pixkat saiatzean ere burua askatzen zentzu horretan. Eta hori kostatu zitzaidan. Horrekin haustea emozionalki ez da gogorra izan, esan dezagun zerbait positiboa izan dela. Baina bai prozesuan, hori, eske lotxa sentitzen dezunen ze gaizki sentitzen zaren, ez? Hor, eta ikusten dezunen mugatuta zaudela, eta seguraski muga hori gabe, bueno, hobeto ingo zenukela zure lana momentu hortan, pues hori bizitza bai dala pixka gogorra, ez? Komila tarten, esan dezagun. Orduan,
Baina mugak ere erronka izan daitezken, ez? Oia, bai, hor nago, hauste dituten. Jakina bai. Igor, ez du, eztabaida potoloa da, eta musika akademikoaren mundua ezagutzen duzuenok, badakizu ondo musika klasikoaren eta musika modernoaren arteko pareta horiek zurrun xamarrak direla, batez ere formazioari dagokionez, baina tira, suakain elkartzen dira esango nuke biak, ez? Soka instrumentu tradizionala ardatz duen proiektu bat, tradizioari batetik, musika klasiko eta akademizismo horri ere heltzen diona bestetik, eta bapatean hori eraldatzen duena, ez? Eta izan daiteke abia puntu hon bat, ez? Guztia uztartzen duen, eta maila oso altuan uztartzen duen proiektu bat delako, ez? Bai, hoxe esan duzun bezala, azkenen pareta hori, ez? Muga jartzituna, kentzea, interesgarria izango litzateke, denak irikigok izateko, eta, aukera eukitzeko, bai, alde batetik aukeratzeko, askotan zaila dela bide bai, eta bestetik moitu alizateko alde batetik bestea. Eta zu esan dezun bezala, ardatz hartuta sokazko instrumentuk, non denoi etortze dezkigun burua, zerbait oso klasikoa, ez da? Oso proiektu bereziak eta desberdinak eta klasikotik kanpo lortu ditu soakeiek. Aipatzen ariaren ikuskizun ontara itzulita eta neurri batean Luces Musika Akzionek duen musika eta irudiaren arteko ezkontza horretan, entzun dugu oso dela ederra, beraz, oraindik sarrerarik baldin badago urrengo bi emanaldi horietarako, bihar asteazkena arratsaleko 7 Tolosako Leidorren eta urtarrilako 24 momentuz ahoizen kontzertuak aurrera darrai, elurrak, konfinamentuek eta bezalako neurriek ez erre oztopatzen... Meteoritorik ere... Hori da, oztopatzen ez duten bitartean. Gomendatzen diegu, bestetik entzun dut, eta hau atzo zuen kide den Igor Telletxea kontatu zidan, oso exigentea dela proiektua. Musikalki, berarentzat, oso proiektu exigentea izan dela. Adosta horrekin, Igor, exigentzia maila hori sentitu duzu ezek ere? Aztu bitiz ezkigu gauzak asirak nola izan dian, baina egia esan asira gogorra zan, zari azkenen dena hain sinkronizatu dautea eta dena hain zehatza izatea, akatsai ez diozu tarteik utzi. Eta asirako lan hori, sorkuntzana, ikasketa eta bidena, eta ensaio da dena aurreatatzea, gogorra izan zen. Oso, estu hartu gintun, baina, azkenen alde batetik bestetik, konfinamentuk de igual horri poso bat eman dio, eta guain egia esan lan hori egia barne dauta, guain ja disfrutatzea lortze dugu bintzat. Disfrutatzeko... Gehitu nahiko nuke ez egula astu behar, sei musikaren artean egin behar degula orkesta sinfoniko bat egiten duen papera. Zeren jote ditugun banda sonora originalak orkesta sinfoniko handiek grabatutakoak dira. Orduan, hoi seien artean itea, hor dago igual zailtasun gehienak, posible da. Eta ya está. Zure momentua da. Aipatu behar dugu proiektuan, fitxa artistikoan, zuzendaritza suakaiek duela, artistikoa Claudio Sesek, musika zuzendaritza Iban Carmonak, soinu diseinua eta zuzeneko soinua Mikel Fernández Krutxagak egiten duela, argiztapen diseinua Carlos Solanok, biak eskarmentu handiko teknikariak, bata eta bestea euren esparrutan Euskal Herrian dauden teknikaririk onenetakoak dira. Jantzitegia Iazki Martiarenak egin du, argazkiak Ander Carmonak, eta musika taldeari heltzen badiogu, eta hemen aipatu behar dugu, batzutan ordezkapenak eta salbuespenak egon daitezkela pentsatzen dut, ezta? Baina, biolinean Maia Arana da, biolina eta mandolinean Claudia Osés, biolontxeloan Juan Ignacio M, baino hemen ikusi dugu batzutan Alejandro Bera izaten dela, ez? Bai. Biolontxeloa, flautak, duduak, gitarrak eta teklatuak Iban Carmonak jotzen ditu, perkusio sinfonikoa Igor Arostegik, eta bateria eta tromboia Igor Telletxeak. Tromboi bat, orkesta sinfoniko baten metal guztia ordezkatzeko momentu batean. Moldaketa horrek guztiak ikarrarrezko erronka suposatu behar du, Meli? Bai, moldaketak Iban Carmonak ditu, eta bai, ezakin nola egin duen, baina lortu du. Ikusten lortu duela, seien artean sentsazio eukitzea, orkesta sinfoniko horre jotze duna indezakeula, más o menos, baina bai, lortu du. Eta kriston erronka da, berak kriston burua dauka, eta oso tematia da. Eta zerbait egin nahi duenen, jartzen da hor buru belarri, buru gogor, egon daiteke maitikan altxatu gabe 10 orduz, igual dio, ez dauka komunera juteko gorik, ez dauka jateko gorik, eta horre egotea, orduk sartzen lortu arte. Eta
alaxe lortu zuen. Bai, anekdota bezala gogatzen naiz, hasieratan, perkusionistak ensaiatzeko gatu ginean, eta Mikel Fernández etorri zan entzutea eta ikustea, eta bea aditua banda soneren mundun, ez? Bai, pentsa Londresen eta zenbat orkestra batu dituen. Bai da, eta bea jakinda ze banda sonorak aukeratu zien ikuskizunerako esatezun. Seien artean, baina... Beldurrez, iritsi zanara. Imposiblea da, ez da magia. Baina gero, beak onartu zuen, ja behin ikuskizunea iritsi ginean, esatu, jo. Ez, lehenago, de hecho, porque ingen un ensaio bat, pase bat goitik bera, suakaien lokalen, eta esan zuen iganek, venga, gaur Mikel gonbidatuko deu, eta berak ikusteko indeula, porque entzuna genukan dagoeneko Igorrek esan duen bezala, imposiblea da nahi zuena, osea, ez dezue lortuko, ez? Osea, ez du emango osotasun edo betetasun itxura bat. Eta ingen ion goitik bera, eta esan zuen lehenengoa, bueno, lortu zue. Venga, ba. Ase bete kozinanten, Tempo aldetik libre zoaztea, ipatu dugu dena sinkronizatuta dijoala, irudiak, argiak, diseinua, gero hitz egingo dugu sonido envolvente edo 360 gradutan entzuten den soinu diseinu hortaz, baina zuek tempoari dagokionez, klaketa, sekuentzia badaramazue? Bai, orokoren badao zati batzen bat libregoa, bai, gabe egoazena, baina bestela klaketarekin. Denaen, behin nik ikusi nuen ikuskizuna kanpotik ezin nuelako parte hartu, eta azkenean, junan izan nintzen ikustea, eta kanpotikan ez du klaketa. Eta nik buruz dakit osorik dauka superbarneratuta, eta ikusten hau nintzen, oindala pare bat hilate hori izango zen, eta ni, emategu ez dara ematera klaketa. Eta nik klaketa hori burun dauket, baina... Hori ere beste erronka bat zan, ni azkenean, metronomokin ikastea beti ohituta honez, perkusionista guzti zera, eta Igortei etxea didez ohituta dago... Sekuentziarekin jotzen dena. Baina, da klaketa da, baina ez da zehatza. Ez da dijoa muitzen. Muitzen dijoa. Bai, Baina igual bi konpas ez behin, igual daukazu konpas bat 68, urrengoa 70, gero geistea 76, eta Piskat musikala goiteko, baina hori dena ibazuna ikasi eta barneratu, ez da besteik. Segundu bate, alerta frikia pizu zaigu eta. Ez, lasai. Pentsa, atzo Xabier Calzada flautaiolea izan genuen gurekin, Kandinskiren inguruan, Kuraia Ensemble egiten ari den eriketa sinestesik horren inguruan, aipatzen zuen bai. Kanonetatik abiatu gara, baino badago dilatazio erritmikoa, ez? Eta horretik lortzen da, eta gogoratzen dut entrevista bukatzen Goiuri galdetu ziala. Inigo, zubakizu zeran dilatazio erritmikoa? Hombre, nik hori ikasi asumitu dezaket zer den dilatazio erritmikoa, baino bai, horrelako esparrutan sartzen gara. Beraz, entzulari azalduko digu, klaketa aipatzen ari garenean edo metronomoa, hau da, ikasteko musikariek erabiltzen duten klik, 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 abiaduraren marka, beltzarena edo jartzen zaionarena egiten duen makinatxo hori. Eta gerora horri klaketa, ez da egit nola igaro garen deitzea, estudioetan, grabazioetan eta zuzenekoetan, eta pop rock musikan desente ohikoa da, gaur egun talde askok daramatzatelako aurre grabatuta ahotsak, teklatuak eta gauza asko, eta horren eztabaida horren zilegitasunaren inguruan hori gertatzeko behar du belarritan musikariak marka ritmiko hori puntua iristen denean, grabatuta dauden gauza horiek bere tokian sartzeko bestela imposibilalizatekelako. Baina, esaten ari zaretena beraz da, klaketak matematikoki eta mekanikoki, eta askotan musikaria aserretzen da klaketarekin ezkontza hori ez delako gozo gertatzen, mugitu egiten dela. Bai. Eta zuek, nolabait, klaketa hori barneratuta daukazue, badakizuen noiz etorriko den mugimendu hori, noiz atorren dilatazioa eta noiz atorren aurre hartuko dizun hori, ez da? Hori da, horratikan Igorte itxiak aipatuko zizun, gogorra izan ziala asiratzatik. Bizitza guztia jotzen, bideura bat hartu, eta venga, abesti guztia bideura hartan. Gutxi gora bera, baina hor moitzen ibiltzea den moda guztien, jode da. Zan, asira gogorra izan zan, baina, entzun da landu, eta azkenen, barneratzezu. Horrek ez aramatza agian sena gehiago erabiltzea, naiz eta, matematika di, musika, matematikak, arima gauza asko dira, emozioak dira. Baina berean, zerbait eta zaskatzen ari zaretela dirudi, ez? Bai, egia da, metronomoaren mugimendu horiek, aurre hartzea, bastante naturalak diala, musikak eskatzegu momentu. De hecho, seguraski Ibanek ez emateko klaketakin gaudela, eta baita ere, probablemente
musika banda sonora originalean, mugimendu horiek zeudela aprobetxatuz, ez? Osea, bi arrazoi horiengatik intzuen, eta pixka naturalki ator, ez da, super mega zaila zuek esatezuen bezala. Baina zuek perkusionistak zeate eta oso karratuak zeate. Eta eskerrak karratuak diren. Hori ere behar da, Bai, behar da, bestela violin joleok, nos venimos arriba, eta nahi una itzen. Norbaitek heldu behar dio. Bueno, entzun dugu baita ere, ikuskizuna publiko anitzarentzako dela, eta bereziki, aurrek ere konsumitu dutela, ikusi dutela, eta goitik bera, txintik ere esan gabe, eta adi jarraitu dutela, helduek noski, eta unkitu egiten duela, mugitu egiten duela barrena ikuskizunak. Zugai ez maila ikusi zenuen, kanpotik, ez dakit zuri gorre egokitu zaizun kanpotik ikustea, beti barruan izan zara. Baina baute duela, baduela gaitasun hori mugitzeko, emoziorako. Bai, umeek oso ondo aguantatze dute. Euki dugun ikuslegoaren erdia edo umek izan dira, más o menos. Eta bai, eski aguantatze dute osorik. Ez dira... Azkenen musika, elementu asko daude, entretenitzeko esan dezagun, edo ez, ikusteko bai irudia, musikariek, eta azkenen oso entreteni dute daute ja. Pelikula ezaguna dian asko, baita ere, horrek ere, atentzioi mantentzea errexago ditu. Eta gero emozioekiko, nik esan beharra daukat jotzen hasieran mugitzen dinduela ikaragarri. Osea, lehenengo pasetan goratzen dut, esaten nula, noiz baiten bi pase ingo bagenitu, antzokiak eskatzea igulako, ez? Publiko gehiago etortzeko, kapaz izango naiz aguantatzeko, eta guain hobeto dara, baina asko mugitzei jotzeak. Kanpotik ikusi nunen, sentsazioak beste batzuk izan zian. Bueno, por fin irudiak ikusi izan ditun, ze jotzen gaudenen gutxi ikusten deu. Eta hori, baina bai, jotzen asko mugitzen hauen ikuskizun bat da. Bai honeako eta bai txarreako, bai tristura momentuak eta bai kriston postatu momentuak. Bai, deneti dau gai, esan oso bariatua, ez? Oso anitza da, bai. Inigo, zuk esan duzu, jendeak sarrerak erosteko edo biharko edo 24 erako. Ez daude? Ez, nik esan behar nun, nahi txoritxo batek esan ditela, behin baino gehiotan ikustekoa dala, informazio asko jasotzen dezurako. Musikariak ikusteaz gain, entzun inberrituzu, irudiak daude, orduan, alduena joan da dira, bai bihar eta bai 24ean. Uste dut bihar joateko aukera duenak, oraintxe legea eskutan ezingo duela ahoizera joan, ezta? Azken legeekin? Aldatuko dira neurriak. Naziotasun bikoitza eskatu behar dugu, Naparra eta Euskalduna, ze hori ere bada zilegi, ezta? Aipatu dugu 360 gradutan entzuten dela soinua, alegia. Zineak garai batetik ona, urte batzutatik ona, egiten duen efektuaren antzeko zerbait atzetik, alboetatik entzuten da. Hori Mikelin idia izan zen, Iban Berarena, elkarrekin pentsatu zuten, badakizuen nola hortatu dena? Ni uste elkarren arteko lana izan zala. Mikele soinu mota hontan lan indakoa da, eta orduan Ibanek eskatu zion, preste hongo zan, eta baiet. Eta orduan, pixka estra bat gehiago sartzeko ikuskizu nahi, soinu hoi, biltzen dizun soinu hoi, alde guztitatik sartzen dena, orduan, kuriosoa da, zati azkenen, ematen du zineman zaudela, eta kontzertu baten zaude, Gero, esertzen zaren tokiaren arabera, ezberdin entzuten duzu. Esan dezagun igual, aretoko erdialden bazaude, dena nahiko homogeneoa entzun daitekela, eskubin egongo bazina, entzungo zen dituzke pixkat gehiago edo gorago eskubin dauden musikaria, ezkerren bazaude horrekin jolasten du Mikelek normalen. Hori da, mikrofonoi ongo bezbariz bezala, ez? Zu temazia akustiko batea, zure aldekoa gehiago entzuko zu, ala beharrez. Eta eskuinean bazaude, kontrabaxu sekzioa entzungo duzu asko, eta biolinena bestaldean, eta tira horako...
Bueno, diskoen produkzioetan eta grabazioetan ere parte hartzea egokitu zaizue, eta gainera, hola, kolpetik batzuk eman dira azken aldian, ez da? Bai. Bueno, Suakaiek 3 CD ditu grabatuta, hori ere kriston erronka izan zen, porque egin genituen 3 CD 3 hilabetetan grabatu. Crowdfunding kanpaina bat abiatu zen, hor lortu genuen behar genuen dirua, eta gero gure erronka zen, 3 hilabetetan hori dana produzitzea. Bueno, tensioa baita kudeatzen ikasi duzu ez, Suakaiekin. Bai. Batipat hori. Gure arteko giroa oso naga, baina daramatzagun lan erritmoak oso altuak dira. Batez ere Claudia eta Ibanena, enpresa beraiena da, beraiek hortikan bizia, beraientzako hau guztia da. Gu esan dezagun, bueno, akoplatzen gehan jendea gehala, baina, bueno, gu beste bizitza bat baukagu esan dezagun. Guri tarteka proiektu batzutan jaien batei gute, orduan, bizitza pertsonala edukitzeko aukera izaten duzuen, noiz behinka. Ondo dago hori. Eta luzez musika akzioan ikustaldi honetako abestiak ere disko batean entzungai izango dira? Entzungai izango dira. Bueno, hasieran ideia zen, konfinatu ginen asteburuan estrenatu bat zen, hau guztia. Genituen ja 9-10 data itxita, ez? Martxoa eta ekaina bitarte eta dana zapustu intzan. Eta horrere grabaketa erori intzitzaigun. Orduan oain itenari dira prebentantzekoan nahi bazu. Bai, idea, bueno, aurre salmenta bat bezala saltzen ikuskizuna ondoren, non erostea aukazun diskoa ateatzenen bihariko izuena, eta bitartean beste ikuskizunetako diska bat oparitzea izue. Oida. Ze hona? Esan behar dago, arizko falta dira bakarrik. Perkusionista, jauen dala hilabete pare bat, grabatu behar. Bai, hain zurrunak eta itxiak diren matematikalari perkusionista hauek. Bakoitzak grabatu duzu, parte hartu duzuen proiektua, alegia, entzuten ari gara Suakai Elektrikoa, 2018an publikatu zen okerrezpanaiz, ezta? Bertan proiektu hortan zu izan zinen, Maili, Raíces proiektuan berriz, zu izan zinen hor, eta zu gura grabatu zenun, eta orain, biok bat egingo duzue, ez denboran, ze perkusiek grabatu dute dagoeneko, baina Luces musika akzion hontan elkarrekin grabatuko duzu. Oia, bai. Beno, eta gurta horretik dagoeneko arratsaleko 6ak ere hurbil ditugu eta Suakaitik aratago aipatu dugu proiektu askotan ari zarete, orkesta sinfonikoan, bestelako proiektuetan, ez dakit berpizterik edo ari zareten sentitzen, konfinamendu oste, urte arraro xamarronetan 2021 bat abiatu da, eta kulturarloan ere badago, ez, zalantza hori, nora zer, sentitu duzue datak martxan jartzen ari direla, edo udazkenak gertatu etzen udaberria eta udara hori berreskuratzeak akaso eman du olako oasi sentsazio bat eta orain datoz benetan beldurrak, Igor? Bueno, a ber, egia esan, pertsonalki ni oso pozik nago indako lanakin, zatik azkenen data desenteatea hemen, azken nengo urte bukaera eta hauen hasiran de bai Suakaiekin, ni eta mehi de bai Euskadiko Orkestakin lan ite deu, eta hoi martxan de gau, beti esaten duen bezala antzokik istez behi dituzte, gu lanen jarraituko dugu. Egia da, batzutan egoera tristea dara, zede azkenen foro mugatuak eta hori ikusten da antzokia pixkat, gutxa, baina, bueno, gu ja bakarrik holtza gainen eotea, eta postekoa da, aukera hori eukitza, eta egia esan, oso pozik indituen emanaldi kopuruakin, bintzat. Baikor begiratuko diogu beraz 2021 batari. Bai, hori espero dut. Ni joratzen dut, ustaiak 18 hasi nintzela lanen, eta ez naiz gelditu. Nita anual, ez dakit oidan, seguraski euki ditugun datasko bai Suakaien eta bai Suakaietik kanpoko proiektukin, izango zian, konfinamendu garaian egin izan zirelako, ez? Ni egia esan saiatzen naiz asko espentsatzen, porque bestela bildurtzen naiz, agobiatzen naiz, así que egunez egun. Momentuz urtarria eta otsaiak itxura hona aukate, eta a ber zer gertatzen. Ez dago esterik.
Beno, entzuleari gogorarazpena egingo diogu, asteazken arratsaleko 7 Tolosako Leidor aretoan izango da Suakairekin, izango dira Igor Arosti eta Maili Arana, Luzez musika akzion ikuskizunarekin, urtarrian 24an, hau izen, bihar dijoanak, topatuko du Mailiren biolina egoera onenean, txukunenean, lutierrak errebisatu berri, hori sekretua zen ezin genuen kontatu, baina kontatu dugu. Zorterik onena, biharko manaldi hortan, eta 2021 hontan kontzertu asko egin ditzazuela, eta beste proiektu asko izango dituzuen ez eskuartean, bigarren kaferako gonbidapena egingo dizuegu, gaur lehenengo hartu duzue, bigarren hartzea oraindik badagokizue, eta badituzue aitzaki 1000, beraz, nahi duzuenean hementxe dituzue irekiek ateak. Eskerrik asko bioi. Eta Raizez diskoko kantuz bate abesti honekin, guk ere agurtu beharko dugu. Arratsaleko 6 oso gainean ditugu. Bai, pena goxo gelditu geaz, da, azkeneko elkarrizketa honekin. Bai. Neguko kutsu hartu diot, hola, goxo, bagizte, hola, etxen zaudenen, eta kanpoan utzi egiten duenen da, barruan, bero. Sokak badu berotik zerbait. Sokak badu. Edukala sentitzen dugu bintzat. Maitena Salinas, atorren aste arterarte. Bai, plazerra. Orain dana jarraian datoz, gabonetako hainbeste saltxauekin, baina denak aitzakirik gabe. Bueno, zu ez zaitu gasko galdu, ez zaitu galdu. Zorionez. Igual luzea intzait ordun. Goiuri ez eiza bihar arte. Eta zuei entzulehoi bihar, plazerra duzu, arratsaleko 4 aurrera, naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean izango baituzu. Eskerrik asko, hori izateatik ondo izan. Aio! Keep calm